eskerrik asko Mertxe, Josune, Juana, Leonor. Eskerrak emateko alabak ezi dituzten irakaslei eskutitza idatzi dute egunkarian esterrek eta koldok. Oso garbi genukan euskarazko hezkuntza nahi genuela gure alabentzat, guretzat importantea garrantzizkoak diren e, balioetan oinarritutakoa. Berdintasunean, askatasunean, duintasunean eta errespetuan oinarritutako hezkuntza nahi zuten eta horta aukeratu zuten de eredua. Gaur, arro daude miren eta amaia alabekin, emakumeeko eskorrak egin dira eta eskolaz oroitzapen ona dute, xamurra irakasleak baino beste ama edo beste aita izan dira, ez? Beti egon direla e, momentu txarretan ere laguntzeko eta Guardia Zibilaren ustezko txostenak eragindako polemikaz hauxe koldoren iritzia. A, de eredua Nafarroan gorakadoala eta beldur diote horri eta nola ere dituzten armak erailtze dituzte haiek eta beti e, oso errentagarria atera zaie, e, terrorismoaren diskursoa eta eta bar eta euskararen legeak inposatzen duen zonifikazioa salatzeko eta Nafarroa osoan euskaraz ikasteko eskubidea bermatzeko gaur arratsaldean euskaraz bizi eta ikasi plataformaak manifestazioa deitu du Tafaia Arratsaldeko 5 izanen da